Iribar, azkenekoa irabazita, baina ez bakarrik urteko azkenekoa, fisinatutakoa azkenekoa, urrengo arteina profesionaletan, azkenekoa ondo borobilduta. Bai, hoi da, aurreko azteko garaipenakin deoina, tinta gaurkoakin ere nion, bueno, amaiera politia eman dio bai denboraldiai, eta baita kategoriai, ez, eta hola bukatzea, poza emate, oso guztua. Taktikoki, perfecto. Denek bazekiten eraso egin behar zenula, pasen astean berdintzu erasotu zenun, baina berri bere lortu duzu. Bai, bueno, egia da, gindoazen amabosteko talde hortan gehiengo bat genemakila, ez? Eta, bueno, ba, erasok hasi geha taldekok, ez? Nola bai berri ze baten bat aurren sartzeko, lehenengo, portuntzea Rasier Etxeberriatan izaiatu geha, ondoren Xaier berazatei de bere saiak erain du, eta bueno, azkenen urrengoa nerea izan da eraso ona, ez, elmuga iatuana, baina bueno, azkenen taldeak olako superioridadea dakeun eukideun grupo hortan, hortikan etorri die garaipen hauek esan daiteke. Bi garaipen polit lortuta, garaipena lortuta errazagoak ateatzen dira berretxekok? Bueno, guain ni guztetan golpea jokupla, baina ez ose daitu, tate dala, baina bueno, ni guain italianiek, azken Euskaltelekin ez tegier modun beste bi azte sartizkiate Siziliatik taula, eta bueno, itxeni marko burrek de. Seko xamarra izango da nik ustez, baina gehi igual goran klasiketan Lombardia aldetik igual gehi xio, baina beran Sizilen ez detu uste. Sorionak unai. Oida, eskerrik asko zuri.